Goierrin herritar batzuk, herritar soil batzuk, egiteko gai izan diren ahalegin bat eta bere emaitzak eman dituen ahalegin edo formula bat. Hori da dokumentalak kontatzen duena. Istorio bat. Istorio bat, jende arruntarena, talde politikoen menpekotasunetatik askatu, eta pentsatzen dutena gizartearen lidergoa herritarren esku dagoela. Eta ezin gerala bizi sektarizatuta, bananduta eta elkarrekiko ezin ikusietan. Eta horregaitik batzen gaituzten oinarrizko topaguneak sortu eta eraiki behar direla sinisten duen eta gero egia bihurtzen duen jende baten historia da. Gure pelikula saiatu gera izan dadin sinesgarria eta zintzoa. Eta saiatu gera baikortasunezko mezu bat zabaldu dezan. Euskal gizartea ilusioa bizitzeko gogoa du, beharra du, eta ilusio hori elikatzera dator dokumental hau, ezta? Posible dela gizarte sanoago eta justuago baterantz jotzea. Eta hori ez dela inorrengan delegatu behar den ardura bat. Herritarrok daukagu hor zerresanik handiena eta gure esku dago gainera gauzak aldatzea. Hori da Gazazati batek proposatzen duen ideia. Zinema egiteko beste modu bat, zinema soziala, bere herriari eta gizarteari lotua eta transformatzailea egin nahi du. Egoera aldatu nahi duen zinema bat da Gaztasati batek proposatzen duena. Bere gizartean eragin nahi duen zinema bat da. Herri mugimendu baten herri ekimen bat da pelikula hau. Eta horren arima dauka bere baitan. Gaztasati baten ikusten dugun istorioan Eskoziak du protagonismo berezia. Eta Eskozia ez da injustu izan euskaldunontzat lehenengo lerroko referentzia bat oroar, ezta? Bai beti batzuk edo bestek gutxiago edo gehiago begiratu diote, baina, bueno, herritarrak gehiegi enteratu gabe ikusi dugu Eskoziak nola egin duen bide bat, ezta? Pelikulan ikusiko duzuenez, kasualidade batez, nazio munduko kideek egiten dute kontakto bat Eskoziarekin. Eta deskubritzen dute gizarte bat, nun erabakitze eskubidea naturaltasun guztiz tratatzen den. Ez da gai bat gizartea gaiztotzen, pozointzen edo banatzen duena. Alderantziz, eskubide onartu eta inkuestionablea da, ezta? Eskoziaren burujabetzaren aurka dauden sektoreek ere onartzen duten eskubide bada. Nola ez dugu eskoziarrok erabakiko? Ez dugula independienteak izan nahi. Nola ez dugu guk erabakiko, ezta? Zeinek erabakiko du gure partez ba? Ez badugu eskoziarrek erabakitzen esaten du alderdi konservadoreko parlamentari batek, ezta? Esan dezagun, hemen PP-ko ordezkari bat izango litzatekena. Nola ez dugu guk erabakiko? Zer izan behar dugun? Guk uste dugu Gran Bretainaren parte izanik eta loturik jarraitu behar degula, ezta? Horregaitik nahi dugu erabakitze eskubidea gauzatu, ezta? Bueno, hemen oso urruti ikusten diren jarrera dira, ezta? Baina Eskoziatik dator haize berri bat, eta Europako eta munduko beste nazio askoetatik ere bai, zalantzari gabe Katalunian ikusten ari geranak ere auspotzen du debatea eta eztabaida, eta gu debate eta eztabaida horrekin gatoz. Erabakitze eskubidea, eskubide prepolitikotzat ikusten dugu. Hau da, oinarrizko giza eskubide bezala,
Eta hortik aurrera bakoitzak bere ideologia, bere proiektua, bera nahi duen bezala eta bera nahi duen punturaino eraman dezakela pentsatzen dugu, ezta? Dokumentalean protagonista batek esaten duen bezala, erabakitze eskubidea hemen urtetan izan dugun gatazkaren lokatzetatik atera, garbitu eta gizarteratu. Hori da dokumental honek duen helburua. Zoritxarrez, hemen ez dago esan ezagun sensibilidade konstituzionalistetako ordezkaririk, zoritxarrez, esaten dut, berriz ere. Hau ez delako, ez da gutxiagorik ere, abertzaleen arteko topagune bat. Berriz diot, Eskoziako erreferentziak balio digun bezala, edozeinen eskubidea da, eta ez da abertzalen eskubide bat edo aldarrikapen bat, erabakitze eskubidea. Munduko gizaki ororen eskubidea da. Horregaitik, pena ematen digu, hemen sentsibilidade horiek ordezkatuak ez egotea, baina ni personalki ez dauka zalantzarik sensibilidade horiek ere denbora epe labur edo ertain batean debate honen parte izango direla eta poliki-poliki naturaltasunez joango garela denok parte hartzen debate hontan, ezta? Ekidinezina izango da. Ikusten dugu herriz-herri dokumentala proiektatzen ari garela ze postasunez hartzen den beti mezu hori, ezta? Jendea ze gogo duen gauzak aldatu daitezen, jendea ze gogo duen elkar ulertzeak gauzatu daitezen, jendea ze gogo duen herri hau gizarte sanoago, giza harreman sanoago batzutara eramateko, ez da? Jendea ateratzen da dokumentaletik, sesio terapeutiko bat pasei izan balu bezala, eta ilusioz kargatuta, ez da? Saiatu gera alaitasunez transmititzen mezua, eta betiko diskurso politikoetatik eta aldenduz, ez da? Ez gara politikoak, gu herritarra gara, dokumental hau egin dugunok, eta garen bezalakoak eta naturaltasunez agertzen saiatu gara, ez da? Nazio mundua hasi zenean, errezeloz begiratzen zitzaion, mesfidantzaz, baitalde politiko batzuetako baibestekoek esaten zuen zer egiten dute hauek elkarrekin hitz egiten, ez da? Politikoki etxaiak diren taldeetako partaidea diren personak elkarrekin hitz egiten, ez da? Ze gizarte da hori, ez da? Ze gizartetan bizi izan gara orain arte ezin badugu elkarrekin naturaltasunez hitz egin, ez da? Hori gainditzera dator eta trintxera mental horietatik atera eta gudazelaiak topagune bihurtzeko alegina eta emaitza lortu duen formula batekin gatoz. 12.000 ikusle inguru izan ditu gaztazati batek, 100 herri baino gehiagotan emanda eta 180 emanaldi inguru izan ditu. Dokumental hau subentzionatua dago, rifak saltzen, txistorra prejitzen, taloak egiten, nikiak saltzen, zozketak antolatzen, eta zentzu hortan superproduzio bada, ez da? Jende askoren alegina, izerdia, pentsatu ETV-ko programetara publiko bezala joaten, eta ez da? Lan gogorra dira. Eta urtetan egin behar izan direnak dokumental hau aurrera ateratzeko. Zinema planteatzeko beste modu bada, eta gizartean modu positibo batean eragiteko beste modu bat. Oso pozik gaude, pozik baino gehiago unkitu egiten gara, jasotzen ditugun mezuekin, astero. Asteburu honetan Eskoziako Inverness Film Festivalen egon gara, eta han ere izugarria izan da. Ze harreman sortzen ari diren gainera dokumentalaren bueltan Euskal Herria eta Eskoziaren artean, eta segurazki denok zoriontsuagoak izango gera, baita orain eskubide hori ukatzen dutenak ere, eta persona bezala realizatuago sentituko gera, gure bizitzaren gain erabakitzeko eskubidea baldin badaukagu.